Kaixo denoi, ikusiko duzuen bezala bideo hau pixka bat diferentea izango da. Bideo hontan moda kontuei buruz hitz egingo dut. Bai, ez da normalena nere kanalen, baina aurreko baten atentzioa deitu ziten moda bat ikusi nun eta barkatu, modari buruz hitz egin behar duzu zuk? Bai, ze pasatzea, ezin dut oze? Hombre, ez dakize esan, beti daramatzazu galtza berak soinean eta zure kamiseten 175 leloren bat du idatzia. Bueno, hau nere kanala da, ez? Moda kontui buruz hitzein nahi badet, moda kontui buruz hitzein godet. Hala, haide. Bueno, ez jarri hola, Bueno, esaten nahi nintzen bezala. Azken aldin, asko zabaldudan moda bati buruz hitz egin nahi dut. Galtzak puskatuta eramateko modari buruz. Baina moda ez da asko erabiltzeagatik urratu dian galtzak jaztea. Moda da milimetroraino neurtutako urradurak dauzkaten galtzak erostea. Bale, okei, ez zer pasatzen, oso ondo, bakoitzak nahi duna egin dezala. Kontua da moda honen harira txio bat ikusi nula Twitterren. Pixka behiratzen jarri nintzen eta ikusi nun txio bastante zeudela hausnarketa honekin, eta esan beharra daukat oso ados nahola. Nei ere iguala gertatzen zait, beti. Galtza batzuk erosten dituten aldiro, bi gauzein behar izate ditut. Lehenengoa, galtzak erosten ditutenean bertan, dala azpikaldetikan bajua hartzea. Gerrinkabituko zaizkiten galtza batzuk erosten baldin baditut, bekaldetikan gutxinez olako zati bat moztu behar izaten dut. Eta galtzak erosi eta handikan hilabete gutxitara, beti hankatarteko zatian partxeren bat jarri behar izaten dut, edo nolabait josi o konpondu behar izaten dut. Ze beti urratuta bukatzeue. Normala da, oinez ibiltzeako garaien izterren artean rozatuta, azkenen urratu iten dira. Zein da soluzioa? Zein dezakeu? Ez dakit, ze justu zati hoi rozaduren aurkako tela gogorrago batekin egitea ere ez dut uste oso komodoa litzatekenik. Beste aukera bat izan daiteke, oesteko pelikuletako kauboiak ibiltzen dian modun ibiltzen ikastea. Edo direktamente tela zati hoi kendutako galtzak jartzen balin baiteu modan. Udararako igual, negurako igual freskogia izan daiteke, aztertu beharreko zerbait. Edo, saiatu gaitezke, urraduren moda hau, pixka bat gorago igotzen, eta belaunetan izan beharren, izan dadila hankatarteko zonan. Ez dakit, ikusten duzuen bezala, egia da moda kontutaz ez daukadala idea askorik. Baina bueno, nik behintzat bota beharrekoa. Eta hoxe da dana, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!